Ei, hemen hau, lagunak, hemen bai. Sukaldaritza ikaragarri gustatzen zait bai. Ta jatia eta edatia zesanik ez. Baino behitu askoetan ze triskantza gelditzen dian, koxinatu eta bazkalduta gero. Eta hau guztia ekiditeko, zer egin dezakegu? Alasnei deitu. Alasne! Alasne, etorri! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Alasne Etxabarri, ongi etorri, zer moduz? Hola, ongi etorri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, etorri zea, eta askarrazko txukundu deudan abion arten, Bai. Ongi da. Bueno, zu jatetxia dakazu, ezta? Bai. Bi erreportaia indituzu guretzako, bat masailana eta besteen egoratzen. Arrautza eskalfatua. Hori da, arrautza eskalfatua. Bai. Gaur zu honi atorri zea, ezta? Bai. Kosinatzeko prest? Bai, gogoakin. Gogoakin. Bueno, nola da zuen jatetxia? Bueno, jatetxia, taberna, eta eamateko janari ere baitezu, bai, ezta? dauko pixka danetik. Hasieran hasi ginen eramateko janari xakin, eta onja da pixkat jatetxia, taberna, eta holako gauzak. Nun da zehazki? Bergaran, Ariznoa kalian hor zentruan, hor bertan. Nola izena du? Eruan gastroteka. Eruan gastroteka, oso ondo. Bueno, eta kosinatzen orduan lasai, errazibiliko zehamen. Bai, zana kontrolauta. Bueno, lagunak, adi, gaur, Alasne eta bilok, oi asko bat prepatuko dugu beharra, taldi berian, eruan zertan ibiltzen dian. Ikusi, ikasi, eta goxatu. Bueno, lagunak eta Alasne, gaur ingo deuna da, oi asko izter gazigozuak, arrozakin laguntzeko, bale? Bai. Eta nola prestatuko ditugu, hemen, dazkau oi asko izterrak, bueno, izterran pusketa bat, eta ingo deuna da, lehendabizi ontzen jarri. Ingo deuna da, laranjan zukuatea, hemen dakau tomatia, dakau tomate bisila, dakau azukria, soja eta ospina. Ingo deuna da, dena ontzen utzi, 2 orduen bihar izateu, edo badakau jarri eta hurrengo gun arte ozgailuen ustia. Vale? Gero ingo deuna da, bertatik atea, lehendabizi iztarrak markatu, eta gero zuku danak bertara bota berriz, eta bertan gixatzen utzi, murriztu, eta gero ikusiko dugu, hartoirin pixkatekin edo, loditu berdeun saltza eta puntxuan jarri, bale? Eta hori izangoa, hori, izterrak gazigozuak. Eta gero lagungarri esan dugun bezala, arroz bat ingo dugu, pixka berezila. Hemen dakau arroza, ura, baratzurila, erramua eta kurkuma. Ingo deuna da, 2 batzujale oiru ondo pixka tostatu, arroza bota bertara eta erramuare bai, botako dugu kurkuma pixkat, 4 buelta eman, ura bota eta arroza normal ingo dugu, bale? Nik iten dut, arroza ondo atatzeko nahi emati dut, 5 minutu askar. Gio emati dut 5 minutu mantxo. Gio, beste 5 askar eta azkenengo 5 reposo. Eta hola 20 minutuan arroza bepuntxan, hori bakizu bakoitza bere turkitua dazka, eta egia esan, da, gauza gutxitako bat, iten detena da errojoei behira. Osea, dinandian beste errez da guztik, hau gutxikora bera ikusten joten, baina arroza, denbo hartze jot, beti puntxuan ateatzeko. Bueno, eta geho, ingo deuna da, arroz berezi hori perretxiku hauekin naztu. Ze ingo deu, gurinetan perretxikuak salteatuta daudenian soja pixka botako jau, sojakin naztuta daunian arroza ja preste ongoa, bertara botako deu, dena naztuko deu, eta horri botako jaure bai, arrautza irabiatuta. Berta bota, dena naztu, eta pikante salia zea. Bueno, justu izaten bada ondo. Bueno, pipermina pixka badakau, eta txikitutak ero gainetik botako jau pixkat pipermina, eta arroza beltza basmatikoa, ingo deuna prejitu, eta ere bai barrun bota olak urruskari pixka topatzeko. Ondo. Vale? Bai. Bueno, eta hau esan da, hasi behar geana da, hau ontzen jartzen, hoi nire kontu, eta hemendikan beharko ditut adibidez, esan deun 3-4 baratzuriale horiek zurituta, bale? Gorritzeko ondo. Bueno, zuen taberna eramateko jatetxia, nola ditzen diozu zehazki zuen eruen gastrotekai? Normalian tabernia o jatetxia geixen bat, porque ja gaur egun zentratzen geixo horretan.
Vale. Porque azken finean, hasieran baizan eramateko janarixa, eta oin gabonak pasau diela, hor bai egoten da movimentu asko. Zeskatzeko gabonetan gehiago? Arraiz sopa, bakailaua, pilpilan, daulakok, ez da? Bai, olakoak geixen bat. Intzen dituzten masai horiek, seguru baten baino gehiago emango zitula, ez da? Bai, eta txipiroiak, tintan. Azkenian lan asko daukenak eta hola, olako gauzak bai eskatzen debe bastante. Gauza agarra, berta jun, txipiro jar batzuk edaman, arroza txuia inetxian, da listo, Hori, eta jazta. Azkenian, hola gabonetan erak disfruta bitzen debe eta hori dana. Baina oso ondo. Eta leheno amamak ibiltze zian lehor buru belarri, eta gura soke bai, eta bestia, eta gio, eta gutxio, eta mekatxiz lan bar. Eta jatia da nahi gustatzen zaigu. Hori, eta nahi gustatzen jau bagixo, poteguan egotia, eta etxera jun, eta jana isiaia inda egotia. Ala da. Bueno, eta hola... Asi zinaten, baina esan desun bezala, bueltat eman dio zure historia. Bai, bueltat eman dugu, porque, karo, hasieran hasi ginenean, zeuan hainbeste jende eramate zeuala etxerako eta hola. Noiz hasi zinaten, noiz tikan zabiltazte historio honekin? Hasi ginen 2014an edo hola, oza, ja 10 urte indogu. Ia intzindariak izan zate, guen jatetxe eta leku mordotan, eta nola da, arate egitan, da leku guztitan dago gauzak eramateko, baina guen dela 10 urte etxean hainbeste, ez da? Hori, ez lehen ez hainbeste. Eta hori, onja daukou karta, eta badaukou kartan gauza ezberdinak, aragixak, arrainak, entzaladak, arrautzarekin, eta horretan gabiz. Eta onja hasi gabe bai, hilabetian behin o bi hilabetero, itxen dugu degustazio menu bat. Eta ziga pixkat horrekin lantzen eta hola, eta poliki-poliki. Eta degustazio menua, ze izatea, asteburutako, egunero, nola izatea historia? Ipintzen dugu egun bat, hilabetian egun bat edo ostirala, indo ingoz ostirala eta domeka baten, eta tipo erreserbetarako bakarrik. Hartzen dugu erreserbak eta betetzen danean, listo. Zenba leku da kasu, zenba jende jateu bertan? Gutxi, txikitsua da, asuntua, bai, eta ni gehiago nahi xau dut, porque azkenian hobeto da... Txikita ona eta ondo kudeatu eta dominatu gara izateko. Azkenian gero eta ondixo bai izan, azkenian izaten da jaleo gehiago. Oio, engarbitzen juna, solazne. Vale. Bueno, eta orduan, eta zentzu zaudete hor lanian? Ama eta aita bai, ez da? Bai, aita, ni... Bai. Eta gero anaia eta iztia eta hola noizian behin, baina horrei zukaldia jakue gustatzen asko. Hau zeran hauzu. Zetortzea laguntzea o taperran bila guteia gehiago? Taperran bila gehiago. Danda gehiago horretara. Bai, hori da. Nuzten nahiko garbi etortzen diala kultibako. Bai, dauz super garbi. Txortenak enduko jo horrela, lokal fiskal limakak endu, eta hola lagako ditugu, bale? Bai. Mango izut platertxo bat, hemen txela batzen joan. Bale? Bale, eskerrik asko. Nazu zikinak ero honea bota. Bale. Bale? Mila esker. Oso ondo. Hori, geixen bat gu, hasieran eiztia eta ibiltzezan, ez zeukanian ondio ikasketa bukatuta eta hori dana, dirua irabazteko, hori dani gustatzen jau. Hombre, gaina jandatea eta patrika beteta. Hori. Eta, bueno, eta nizela sukaldiakin jarraitxuoten eta gustatzen jaten, azkenian ni hor gerti ditu naiz. Zendek zabalduzun hori? Noiztik, esan dezuen dela 10 urte, baina nortzuk zabalduzuten? Ja gurasok, o...? Bai, nire aitzak zabaldu zeuan, baina gauzia da... nire aitzitxak eta jatetxe bat zeuken lehenautik. Eta ondio zabali dago, Eta, azkenian nire aitzitxa eta beti bebai ostalaritza munduan ibili dia, eta gero eren semealea nire tio aitzak eta hori dana jarraitzu indebe, eta, ni jarraitzen da, bilazkenian, hainbeste familizian, hainbeste zukaldari egonda, norbait gehiago behirten bizan. Onda, eta zuri tokatu zaizu hori, orduan, ez da? Bai, eta guztora. Eta esan dezu, gurasok, aitona munak, basekatela ja jatetxe bat. Bai. De bai bergaran? Bai, bergaran. Vale. Eta nola deitzen da? Etxagi deitzen da. Etxagi, vale. Bai. Eta ze zukaldaritza mota egiten dute bertan? Dauke daneti, dauke kartia, daukazula txipiroia, karraina, aragisa danetik, eta gero aparte dauka bokadilluak, pizzak eta pixkat eramateko bebai. Vale. Eta hori ze, aspaldetikan esan duzu, hor guraso aitona monak, orduan familia hostelerua zeate, ez da? Bai, urti ez nekixen esango, nekixen zu jaio aurretik? Jaio zinean ja martxan zegoen? Bai, ja martxan zegoen, Vale. Nik uste nire gurasoak eskondu baino lehena, ja hori zabali zegoela, Ja zabali zegoen, Bai, ja urtia daka. Eta guain zen emateko, aitona mona ja utzita daka, elana, ez da? Hortze daude, beste izeko eta osabata hori ematen due? Bai, hori da, nire osabakeru baten dau, eta horre biltzen dira. Bai, eta oso ondo. Azkenian, horrek itzen dauena da, bizitza osua sukalde baten egotia. Ni txikitan horregoten itzan patatak zuritzen, ez dakize, orduan
Azkenian bizitza guztian hori ikusi dozu. Eta odolian da kasu. Hori, bai. ezta? A ber, eta esan desuna, patatak zuritu... Ze gauza tokaz zitzaizun itia gehiago? Nei gehien atokatzen zitzaigunan nahi eta nahiei, jatetxian, aitanan, botilerok eta guztutzia. Beti, beti goizetan, hortzegon kaskuak ditzen ziala, kaskuak guztu berdia. Eta hor beti zoden, barran azpin hor, kaskuak eta gure lan azan hori karretila batekin hartu, eta, bueno, guztu, jutu ginen, gaina soinu egiten, hor, venga, dana kristala botatzen. Eta hori izan zan nire lehendabiziko lan are bai lanean. Gero patata zuritzen dare bai, baina pixka berandu zio. Lehendabizi egin dintun botilerok. Botilerokin, gero leku baten gen euskan Coca-Colak eta kasak eta horiekin, bero neberak eta betetzea. Bai, kargatzea. Niri ez, niri patatak eta... Hori ja, zukaldea zuzenian. Hori, bai. Eskuna ikusiko zizuen da. Eskuna, bai. Etxin, usten. Hor, amantala jarri, hor lurreraino heltzen zala, eta... Patatak zuritxu eta kroketak bolea hue, bai. Amamakin hor. Bueno, eta esan dezu, gero zu zukaldari bilakatu zehala. Bai. Horti dibili zinean, aurre ataltzea, eta zeintzen un zukaldaritza ikasi? Bai, ineguan erdi maila, gero goi maila, eta gero gozogintzako erdi mailakue bai ineguan, eta gero ikasi ineguan irakasle izateko, zukaldaritzako irakasle, kapaetara ineguan. Ezkenian, sukaldia, netako da superpolitxa eta horretan, sukaldian egongo nintzen bizitza osoan. Baina, karo, azkenian sukaldia oso sufridua da. Bai, gogorra da, lan asko da. Hemendikan olio pixka gehiagi bota jot, arrozantzako eta pixka kendungo jot. Pixka kendungo jot, eta geho gainuntziko bai botako jot, ja, batzui zapore harrak biberdu honek, eta hemen ja arroza bota, markatu, eta hoi martxan jarriko du. Eta hori ere bai, ontzen dazkau. Ba, egia zan bai, oso sufridua da, leno gehiago zane bai, ezta? Lenoko beti esaten du, Nei pena batit, jatetxia eukid zuenak lenotan, nik nire semiantzako hau ez nahi, eta hau ez du eukibeta. Baina azkenian nik uste asko aldatu dala ere bai, zorionez. Bai, orduak sartzen dira, ez leno bezain beste. Hori. Baina, bueno, guain beste erabatea itea lanare bai, egun gehiago itxita daude, arratzalde batzuk itxita, leno, goiz, arratzalde, gau, astelenetik igandea, ez da? Bai. Eta egisa da, oin ordut egixak asko aldatu indiela, oin jatetxe asko adibidez, astelenetan itxita dauz, o domeka atzaldiak, aste hartiak, baina igual. Orduan, bueno, nik etara neuan irakasle izateko, gustatzen jatelako. Irakasle, baina ez zukaldaritza? Ez, zukaldaritzako. Ez, zukaldarekua, Vale. FFP-an, erdi mailan eta hola emateko klasiak. Ona. Azkenian da, como zukaldian jarraitzen dozu, baina, karo, ikastolak ordute gixakin. Dala asteburuak libre, oporrak, ezakize. Eta onja, zineiz mundu horretan, baina, bueno, jarraitzot zukaldian, jarraitzot eruanen ere itxakin eta dana, porque azken finean, eske hori askoz entretenido da. Zukaldian sentitzen dozun bidilla hori... Energia hori, ez da komandak, besti, hau, alkanian irakasle bezala lasaio da, desberdina. Zukaldari moduan da, irakasle moduan da, lasai, ikasle ikusi, erakutsi, eta askotan falta da, como txispa hori. Hala da. Bueno, hau, guain, hola, fuerte, 5 minutu, bale? Gero? Gio 5 gabe, gio 5 fuerte, lehortzeko, eta gero reposito. Perfecto. Bueno, hau martxan dakau, hoi asko ontzen dakau, arroza ere bai, perretxiko garbitutu, hemen bizukaldarien artean, igual gaur egun iristako ja hemen jaten gaigea, kontu zibili. Bueno, ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea, bale? Gorbeia, lore zaintzara jungo gea, eta gaurkoan, zuaitzei buruz, itzengo igue, guazen bertara. Eguerdion denori, eguerdion gure ikusentzule guztiori, Joseba zuri eta zure talde guztiori. Gaurkoan fruta landariak ezagutuko ditugu, bai etxian terrazan egiteko eta bai gure lorategian egiteko. Urtarrila dela eta ze garai da orain, fruta landariak sartzekoa. Frutak badaude gaur den egunean denetikan. Udariak, sagarra variedade pila bat, ereziak, aranak, pikuak. Eta badaude baita ere, fruta landaria da, baina dire variedade batzuk terrazakoak edo lorontziko variedadiak deitzen diogunak. Orduan, ezberdintasuna zein da? Fruta kanpuan egiteko landare bateri azkenian egiten da. Patroi bateri variedade bat txertatzen zaio. Fruta handiak direnak, variedade hori dira
sustraia asko dakatenak, orduan sustraia pila bat dute, eta hori indartsuak egiten dire, eta gero terrazakoak deitzen diogunak, edo lorontzioetan ongi egiten direnak, azkenean berdina da patroi bat, txertatua bariedade bateri, baino bariedade hori da txikiagoa. Horrek esan nahi du sustraia asko gutxiago dela eta motxian egiten da. Bariedade handia horiek, nizarrakit, sagarrondo batek, 100 sagar ematen baldin baditu, lorontzian dagona, zemango ditu, 40 sagar. Orduan, azkenian fruta, berez fruta, jateko fruta, berdina da. Baina, segun ze idea dakagun edo zertarako nahi dugun, nere aholkua da, terrazan lorontzitan bariedade motxak, eta kanpoan jardinan edo zelaian egin behar baldin badugu, bariedade handiak. Orduan, gaurkoan, begira, nik bat asko gustatzen zaidana da, motxian horrela dire, sagarrak. Hau berdia dago, baina hau begira, fruta batzuk baditu, oso polita da, osea, estetikoki ere oso polita da itxian eukitzeko, eta adibidez hau sagarra da, baina horrela izaten dire, bai aranak, bai udariak, gereziak baita ere, badaude gerezi gorriak, beltzagoak, esan oso polita da, eta hemen oso errex egiten dire. Orduan, ostua oraindik etzaio erori, segun eta zegoaldi egiten duen, baina ostua dena eroriko da, eta orduan landariak dakean sabia edo odola hori gelditu egiten da, hotzakin, gelditu ez, egiten da jetxi, eta orduan indar guztia sustraietan daka. Hori da momentu ona landatzeko. Ematen du ez duela ezer lehorra dagola, baina horrela gotzen da. Eta gero eguna luzatu ala, egun argila luzatu ala, martxo apiril aldera, orduan ateratzen da dena, odol hori mugitzen da eta gora ateratzen da, orduan ostua emango du. Momentu hortan garrantzitsua da ongarria beti bezala, ongarri ongi baldin badago ongarriz fruta gehiago aterako du, lehenengo loratu egingo da eta loratu ondoren fruta aterako du. Berdin mantentzen dire, bai handiak eta bai txikiak, berdin zaio ze egualdi egiten du. Gero egila da terrazan egoaldera baldin badago udan pixka bat gehiago ureztatuko dugu, eudila egiten badugu txanda pasa, eta bestela kanpoan dago dena horiek sartu lurrera, sartu berrian, bai behar dute ura lehenengo bi hastiak edo ura behar dute sustrai hori ongi ateratzeko, eta gero normalian neguan hemen eudila nahiko egiten du fruta landarioen dako. Txanda pasa egingo digu, eta udan hastian behin, bitan, pixka bat busti, bai egin behar ditugu. Gutxienez, lehenengo 2 urte horiek, pixka bat zainduko ditugu, baina gero egila da, hemen fruta landaria oso ongi egiten da. Ez dire neguan zitrikoak eta bezala ez dire babestu behar, zertik honek dena galtzen du, ostua dena galtzen du. Orduan, benetan, berdintxu egiten dire hegoaldera, ekialdera, benetan, hemen ongi egiten dire denak. Eta bukatzeko esango dizuet, gure fruta etxian jateko, gure fruta etxian egiteko ez ditugu beharrola lurreren mondilak ere. Benetan, loreontzitan bariedade hauek ongi egiten dire, errexa dire, eta gainera denan gainetikan politak dire. Zizke gaurkoan horrela bukatuko dugu. Hau paloli, gora gure frutarbolak eta nola ez zure aholkuak. Mila esker eta etxian ealdauki, Etxian ealdauki txikitsuak eta baino, goxatzeko eta ze polita dian, Mila esker eta jarraitu, asko saldu, bale? Bezarka da hondi bat eta gurean jarraituko. Beitu hemen, erreportea ikusi duen bitartian, egon da, 5 minutu, azkarrian. Eta guen ningo detena da, jatxi, 10 puntxu balin bazka aurrena behatzian. Guain, geho jartzen dut, 3 hola guanta, hola guztien den mantxo, ondo hidratatzia, arroza guztia, eta gero pixkat lehortzeko, pixkat sokarra, pixkat atatzeko hor, berri egurra emango jot. Bale, hau pregitzen hasiko naiz da goxatzen, hemen dakaten kasuelatxo batian, bale, ni uzeten mentxe ondo, lau dazkau, bale, ezin hobe, eta zu prestatuko zu olio perexil bat, bale? Lio gaineti botatzeko. Baitu, hemen daka morterua, bale, hemen perexila, gatza potolo pixka botatzen jot, errexago
puskatzeko dena, eta gero gaina xoxito ez dibiltzeko, bale? Aparte pesi pixka eta olioa, gatza pixkate baina iroitzia. Bota mendikan, a ber, ez dakit. A ber, dana ez, baina hola, pixkaten, soberan iten bazuke erabiliko du, beste zer zertako ere. Perfecto. Bale, eta nik ingotena da hemen, oliaskua markatu lehen da bizi, bakizu telebistan magia iten deula, eta hemen 2 ordu onda gutxienez, lehen da bizi oliaskua markatu, eta gero zuko danak bota, bertan goxatzen jartzeko. Bale, ingo dutena da piztu zua, eta energia dakanian, botako eta oliaskua. Bueno, uda hontan, bakite etxetik iesi ala pixkat, ez da? Bai, apur bat bai. Apur bat bai, nola juntzea, Ibizalden, ez da? Bai. Hori, txoi txiki batek kontatu ditu, Jo, Ze hona, nolatan Ibizan, oporretan, gaina lanea. Hori, lanera. Zakazu nahiko lan Bergara, no, ze? Bai, baina azkenian Bergaran etxian nao familixiakin, eta bueno, pixkat irtetzeko eta kanpokua be ikusteko, petzanoa leku baten plaia da hola, egualdiona, tal, eta bueno, Ibizara, junitzen. Etzen gaizki aukeratu, Ez, ondo. Eta hor lana zemuzkoa da, lana parranda, nola kudeatzea hori? Bueno, a ber... Edadiakin. Hori, lehenko gazti izan biza aguantatzeko, hori bai. Baina, bueno, a ver, juerga asko be ezin dozuin, porque parrandia hor karua da, Osea, Ibiza merkia ez da. Ez da, vale. Baina, bueno, zelan junitzen geixen bat, lan itxeko intensinuakin, pues bueno, esto está molestau, porque azkenian parrandia hemen be badakat, nahikua. Gastatu parrandan leku ganetan alda gastatu, hori da. Arrazoi dezu. Eta nola juntzea, eta ze planekin, ozen denbora, nola indezu historia? A ber, gonitzan hemen klasiak ematen, aitzakin eruan en tabernan, lanian eta dana, eta neguan pixka como kantzauta, azkenean, porque bizitza dozua leku berdinian dana. Aldaketa bihartzen da. Hori. Eta orduan, zinitzen bilatzen lana, berdin jaten duen. Absolutamente berdin jaten. Egun bilatzen plaia, egualdiona eta lana, jazta. Eta orduan, indeguan azan, hartu neguan oferta danak, bialdu kurrikuluma, mola loloko. Eta danak Ibizara. Hori da, bialdu zozten Ibizara. Baina jatetxeta o diskoteketa eta danea? Danera. Danea? Danera, botanu. A ber, geixen botaneguan jatetxietara beti zeukala alojamentua. Ofrezitzen zebana. Porque, claro, bestela Ibizan etxia bialatzia... Hemen digarrapatu eta gastatu, ez dela? Hori. Orduan, izan bizan bai oferta bat jatetxia guztukua izatia, eta etxi eukitzia. Osea, zian nire bi kondizinuak. Pero nun, berdin jaten, bialdu neuan, bai Mallorcara, Menorcara, osea, danera bialdu neuan. Baleareta, alde. Hori, geixen bat horra, egualdionera. Eta bat eitxuzozten hotel batetik, eta, zian, kondizinuak superonak, beti esate hotzue... Zenbat jaso zen ditun, zenbat lan aukera? Bastante, Bai, Bastante, bai, porque azkenian udagaraian hor beti jendia biardebe. Bai. Osea, norbaitxe jutia nahi badau, juteko, osea, opzinu hor dao beti. Eta azkenian baineguan pixkat kriba, eta zeukana kondizio oberenak eta kalitatezko jatetxe bat zan... Goxatzeko, ikasteko eta aldiberian... Hori da, ikasteko bebai, osea... Ez area sangutxakitea. Hori da, osea, hori ez dut nahi. Osea, horretarako hemen gelditzen naiz eta ikasten dut nire gauzak, nire aldetik eta hori dana. Orduan, hori, ineguan junitzan leku batera oso ona. Osea... Esan aldanoa? Sekretua da? Nik uste dut aldala. Osea, gonitzan lagaia jatetxian. Lagaia jatetxian. Egarra lekua. Egarra lekua. Hori hotel baten? Bai, dago hotel baten, dago Ibiza Gran Hotelen. Bai. Dala Ibizan bertan irixan. Eta dago hotel barruan dago jatetxia. Osea, sartzeza hotelera eta bertatik juteza jatetxera. Eta oso ondo, osea, zan jatetxe bat, aziziela lehengo sushixa itzen eta hola, oindala denbora pilua, osea, dela urtiak azizienian, eta gero ja azizian degustazio menua eta hori dana, eta oin dauke Michelin izar bat. Jope, Eta aurten indebe obria, indebe kriston obra hundixa, eta inbidebe sukaldia hunditxu, kapazidadia hunditxu, da ber noraino heltzen dien. Ona. Eta orduan topera, ibiltzen, behitu nola lehortu zaigun, Gehiagi lehortu baino lehen nuo, urpixka gehiago botako jot. Baina ja ikusi ezue ze itxura hartzen nahi dan hau, Ikusi ezue zu basuan ebai, nola ja arroza azten dan bere gorputza hartzen. Guain ja, ura bota jot eta gehiagi jetxi zait energia, baina bueno, pixka gehiago mango jot.
eta ikusiko zuen Leicester, ja beste 5 minutua pasako ja, eta azkenengo 5 minutuak egurra emango jo. Eta gero, oiala jarri gainean, da repositua. Ondo, eta hor, ze lekutan egon zinan, ze tokatu zitzaizun, ez dakit hor, jatetxetan egoten da, o gozo gintzan, edo ez dakit, edo gazitan, edo arraiak, o ze tokatu zitzaizun. Egon itzen alde hotzian. Alde hotzian, bale? Entxaladak eta... Hori da, entxaladak eta barazkiak, zeren gauzatu bai... Karpatxilluak eta historiak eta... Hori, olako gauzak. Eta oso ondo, gainera esan dauke como barrita bat ola, mostradore bat, eta sukaldatzen dozu hor jendian aurrian. Showcooking bat bezala. Hori, dago pokola. Eta oso ondo gixe esan da, Osea, gainera ikuste zinun jende osua, zela jate zeban, ze jende zetorren. Nola goxatzen zuden, eta... Hori, eta hori azkenian be da, como bidilla bat ematea. Ze jende, hor alde guztitako jende, tokatuko zitaizun ematea jaten, ez da? Ixa dana, kanpokuak. Eta nola komunikatzen zinan behaiekin? Inglesez ez dago bestek. Vale. Bai, ez inglesez. Eta geixen bat, kamarero danak ja inglesez ekixen, eta dauke da eren espitxa, ja, super ikasitxa, eta... Eta ezintzea hortik atea gaina, ez da, ni pentsatzen etxuko nibileko salolako lekutan, ez da? Hori bai da, karo, han egoten ikusio diferentzia hundixa... Protokoluak eta historiak, hemen Euskal Herrian ez geha, hola, ez da? Ez da, como mucho más tita-tita. Handi joa, bai, datorrena ez dakize kotxe eta helikopteroan etorri dana, gero di joa ez dakizen, da bakoitza bere lekun egon bihardu, ez da? Bai, eta... Nik ikusi nun, adibes, itxasontzi handi baten lagun bat egitezula lana, eta ikiarria irutzi zitaiten, itxasontzi berezi horietan, zu langilea helin basea, esatezu, guai, itxasontzi honetan naholanian, bai. Baina bakarrik altzea ibirik, motorra dauden lekuan, alde hontatikan, eta beste dana ezin dezu zapaldu. Ez da? Hori da un poco labe, bai. Bai. Baina bueno, hola da. Bai, eta beste esperientzia bat, bai. Eta lan itxeko beste modu bat, porque azkenian hemen gare bitxuta, askoz be, askarrau juten gauzak, masa batalla esaten dana, eta handa, como dana superpoliki, kontuz, dana pintzatxuekin, ez dakit... Desberdina da. Desberdina, baina politxea ikusteko eta ikasteko... Baina neire gehiena irteitena da, han nola gerentia era batea joatan batzukin komunikatzea, bestiakin, eta bakoitza bere oso piramidala da. Totalmente, bai, hola da. Bai. Bueno, bagoaz hemen, Oin zemuz indezu. Olixua, ez? Pasta indezu, oso ondo, masatxua dakazu, eta bain jungo zea tantatxuak botatzen, trak, eta ligatzen hori, bale? Ligatzeko momentu, hande bai ligatu, bai bezala hori, ondo, ez da? Parrandan, Danetik. Nada, es una contado, hemen, Bai, joe. O bikotea hemen zenekan da bikote gabe juntzinean? Bai. Vale, ez, baina ondo. Orduan aldezu kontau. Berak bai disfruta dauela, pasada uda osua oporretan horri bizan, etxiakin eta danakin. Benetan? Joe. Azkenian esaten, zure bizitan noia, eta ala, uda osoan. Eta iepa, eta zulanea eta bea parranda. Baina hola, familia osua, Nik uste dut... Dana juntzaizkizu bizitan. Dana jundia oporretara ibizara, osea... Bueno, urrengoan gure jungo geha hemen lantaldea, zure bizitatzea, bale? Azkenian ere... Urrengo daran egungo zea? Bai, nire zinua da berriz jutia. Gustora egon naiz, Bestela nintzen bueltauko. Onna. Bai, beste urte bete behintzat, gainera zela obri indebentana da ikusteko, netako onena. Ondo. Eta atiak irikita utzi duzu, lotuta utzi duzu urrengo urtean bertara juteko lanea? Nik uste baiet, ez da uste ja deitzen azibia diela jendiai, así que... Ondo. Nik uste baiet. Bueno, eta han jatetxian, ez dakik kontatzia da, igual euskeraz ez enteratuko, baldakazu kontatzia ze celebrity azaldu zian, ose bere pertsona berezi eman diozun jaten. Bueno, a ber, nik egiz esan da, nintzen konturatzen askona, osea, neukan horra hurrian jendia, baina nintzen enteratzen askona, porque jende famosua eta hola ez dut ezagutzen asko. Hotelian bai, badakit egoten ziela, baina jatetxera etortze zian asko dirudunak, baina ez dienak hain ezagunak, osea, igual, empresarixuak edo la, eta baike igual, pues, familia aberatsak eta hori dana, etorri eta danetik. Baina, bueno, a ber, horrazkenian juten di asko, diru asko daukena, jakuena importatzen... enpresa potolu azkaenak, hori, olakuak. Eta gainea, hainbeste lekutatik juten diak, azkenian izango zian, alemanak, irlandesak, suekuak eta leku guztitatik. Hori, Amerikatik bebai asko. Ezategue, asiatikoak eta gehiago ideala saltzen guain, ez da? Asko, gehiago, ez da? Osea, guzeuko un talde bat adibidez, japonesak edola ziela, eta 20 pertsonan dako. Eta erak pasatzen zeben, rekorritzen mundu osua. Jutezian, eren abioian, mundu osoko Michelin restaurantia probatzen. Eta zan, talde oso bat, reservatzen zebala jatetxo zu erendako bakarrik. Eta holako gauzak. Osa, gauzak igual normalian ez duzula ikusten. Hemen estianak egiten. Baina, bai.
Bueno, hemen, betu, perretxikoa gola, ja, pizka murrizten dianian gurinetan, iten dietena da. Soja pizka bota, bale, horrela xe, usten dugu hau murrizten, eta ingo deuna da, arroz hau ja lehortzeko, horrei energia eman azkenengo 5 minutuak, bale? Vale. Orduan, horrei energia, hau nahi jetxi, beste lau pasa ingo zaigu horiteako, hau ia listo dakau, Inbiar deun gauza bakarra da, hoi murriztian, banatuko deu, eta gero ja arrozakin elkartuko deu. Bale, goikoa emango jo energia, eta ingo deuna da beste 5 minutu hauek ato da letxe, erreportea ikusten duen bitartian, bale? Perfecto. Ba, zehazki jungo gea, xega erretegira, aian dao, jendia pentsatuko hori joan daola, zera hori jotikan atea eta zeituan dao, baino aia da, eta ikusiko zuen, zer nolako oi askoak emateituen. Guazen bertara, oi asko eta beste gauz asko. Kaixo Joseba, Jon Gurutxaga naiz, oain kontan ez gaude olatu gainen zarautzen, oain kontan gaude segarretegian aian, gure proiektu berria, etorri gurekin ezautzea. Segarretegia sortu zen gutxi gora bera proiektua, oain dela urte bat, urterterdi, eta, bueno, pentsatu genuen, garagardoteka bat, hemen ondo etorriko zala, oilaskua, familientzako toki bat, Bizkaian adidez, zerbezera ditze zaiona, asko dao, eta zagardoteki gutxillo dao. Hemen daude zagardoteki pila bat, eta zerbezera edo garagardoteka estilontako gutxillo. Eta azkenian aberten da, gauz polita eta gu oso guztua daude. Espazio asko dakau, bai familientzako, talde ondeiantzako, edo mai txikiak ere badazkau. Gero kanpoan dakau terrazatxo bat, hegoaldea ematen duna, eta gero parkinaldian dakau beste terraza handi bat, txiringituarekin, errekaldea emateuna, eta hori jendea askoz ez guztu dotea, umiak lasai dotea, gurasok, eta toki polita dakau laniteko. Gure eskaintza hemen, hasieratik ja pentsatu genuen guk erresia junginan. Etxeko kroketak, guardia espikoanak, oilaskua, ukondoa, bakailau tortilla, patata tortilla, eta entzaladak, eta piperrak. Postren aldetik jaionen ere maztia, etxeko gaztatarta, flana, arroz esnia, txokolate tarta, eta gero umiantzako betiko lau txikiak eta olako gozak. Listo, hori da gure eskaintza, gehiago ez dakau. Eta jendeare olako toki batea etortzeanean ez du nahi izugarrizko karta. Etorri eskatu, momentu polita pasau familiarekin, da listo. Bueno, ezautzen dezue, gure proiektua nolakoa dan, oain, etengo dena da, sukaldea jun, eta prestatu oilaskoa guk egiten dugun bezala. Gaur prestatu goitugu, 5 oilasko hauek, hemen gogatzeko makina honetan prestatu goitugu, eta ingoitugu, hemen sartuko ditugu barra honetan, eta gero saltza egiteko, erabiliko dugu gatza, zagardua eta koñaka. Lehenengo gauza ingo deuna da, lepoaldea moztu, lepoa pixkat luzia ukitzen dute, eta gero banan pintxo hauekin sartzen jun. Gatza bota, eta gehiago etza join behar, ja, makina. Makina honetan erabiltzeko oilaskoak, forma bat duki behar du, gure oilaskoak kilo 200-ekoak dira, txikiagoak ezin dira, porque sekatu ingozian, handiagoak ezin dira, porque buelta emateakoan erre ingozian, orduan kilo 200-ekoak dira, eta guk erosten ditugu oilaskoak, enpreseta welfare zeilua dakatenak. Welfare da, ongizate animaliana, gozeik ez duela pasatzen, egarik ez duela pasatzen, ondo zeituta dauela, eta hiltzeko era egokia dela. Horko azpiko ontzian, bere jugo danak horrea erortzen dira, oilaskoena, bueltak ematekoan, derretzekoan, orduan guk iten diogu pixka lagundu zaboriai, zahardo pixka bota, txeko likoria, zahardua, koñaka pixkat eta gatza. Eta gero hori dana naztean nian, da ikusten du nian ondona, honea botatzen dugu, behar pixkat dana hobeto naztutzeko eta bero-bero duteko. Ordu nite duna, oilasko eskatze egunean eta prestatze egunean, hau gainetik botatze jo, eta horrek emate jo indarra. Ja, lehenotik badaka, honekin gehiago. Hauek, goiko hauek, ja, 50 minutu edo horrela da matzate. Ordu bat irauten du, hemen barruan, eginda egoteko. Ordu hau guantxe sartu dugu, hemen ordu batea, listo hongoa, bazkaltzeko edo afaltzeko. Bueno, hauek guantxe sartu ditugu, orduan, ateako dugu, indako bat. Goiko aldeko, indako bat. Ateatze dugu, satitze dugu, plateana jartze dugu, patatakin ateatzea, beti patatakin ateatzea, gure oilaskoa, erreta, eta gero, saltsatxoa botatzea jo gainetikan, goxo-goxua. Hortaz aparte ere eramateko ere jartzen dugu. Kartako osua eramateko jartzen dugu. Kodiua, oilaskoa, itzala da, gauzen gauza.
Bueno, Joseba eta konpainia, hau da gure lana, gure Joaskua, bere saltza goxuakin eta bere patatakin. Hemen txegaude, nadezuneako, xegarretegian, hemen horitotik oso urre, baino, aian. Venga, hurrengo arte. Hau Jon, dagora ire erretegiak. Ai, ama, zeleku erreindeken, familia giruan eoteko, jende mordo bat eoteko, eta txukun, da presio honian, jan alizateko. Eskerrik asko eta jarraitu horrela gauza jarrakiten. Gugorian jarraituko hemen, kosinatzen. Hemen txe, behitu zeitzura hartzen nahi dan oliasko hau, Behitu, Behitu, bueltaka hain naiz hemen, noiz benka bi buelta eman, alde batea, bestea, alde guztitatik anola bere puntu gazigoxo hori emateko. Eta saltza, puntxu eharra daka, baino behitu pixkat, likido antzia pixka dago, eta gainean koipia eta behian zukua, eta hoi ligatzeko hartoirin pixka botako jot, bale? Hori alde batetik. Beste aldetik, hemen dakau, ja, perretxikoak soja murriztuakin, arroza bertara botatzeko, salteatu eta gero arrautza botatzeko. Baina gauzatxo bat ingo jazu, azne, bitu. Hemen txe, arrautza irabiatu beharrezu, bale? Baina arrautza irabiatu baino lehenuo, pare bagoza ingo dituzu, bat, hemen dakau arroza ja, bitu, 5 minutu askar da gero, repositu egin dula, hori holaxe arrautza proiektu bat egin, Eharra. Hemen dingatuko dituzu, hiru baratzuriak, gaina gozatzen nahi, ondo tostatziak gero errexo topatzen dira. Zapore gehiago emateu eta gero errexo topatzen dira. Hartu hemen batzu ja, zanpatu, eta behin zanpatuta kasunean, arrautza bota eta irabiatu. Hola aprobetxatu ingoitugu baratzuri horiek. Eta hemen esan dakua. Martxan dakau, hartoirin tanto batzu botako izkilot, eta saltxa pixka ligatu ingo dugu. Eta hemen, dakat, ekiloria martxan, bero-bero, eta hor ingo deuna da, arroza basmatikoa, prejitu. Eta hemen, oiaskuak inbertan, nola pixka bakarrikan ligatu berdeten, ez ditutateak oiaskuak eta ligatuta. Hola, tantatxo batzu bota izkinetatikan, tak, hola mation meneo bat, eta pixka bakarrina ligatzea, ez denai masatxo batin, bakarrikan pixkat, hori, ez egotia koipi alde batetik eta zuko abezetik pixka ligatzea, hori da. Beste bitan eta botako izkilot, eta hau, listo. Hau da, harto irin refinatua urakin, harto irina honeaino eta gainuntzekoa ura. Hau martxan dakau, pixkat, loditu zaigu, eta ez teke jo ber, horrelaxe. Eruen gastrotekan, ikusi genituen erreportaian eundoko masaiak, karrileak, ez da? Gio arrautza potxe bat eharraintzen utena. Ze gauza gehiago eskaintzen dituzu? Zer da arrakasta gehien dakan atxian? Oinazi gaitzen bebai pintxo bat, dala bogabantiakin eta gorringuakin soplete hauta. Bogabante arrautza frijitua eta patatekin. Eta... hori zibizan, ikasi aldezu? Ez, aitza. Han langosta arrautzak inite, ez da? Mitikua. Eta nire aitza oporretan etorri zanian, nire bizitan, gero bueltan okurrioen jakon. Eta hori asko irtetzen da biloin. Eta oso ondo da patata chips batzuk, paja bezala. Eta ipintzen du bogabantia eta gorringua, soplete hauta sopletiakin, kusinatuta hola. Eta hola, eta pintxo moduan jateko. Apurtzen dozu gorringua dana nahaztu, eta oso negiz esan da. Hori bastante. Eta gero bebai arrainak, asko bebai legatza, azkenian klasikoak, beti... Beti ondian eta jende horren bilakote dala, ez da? Hori zinezuk endu. Ez, osea, hori da hola. Gozogintza aldetikan, zintu dia iten dituzuen hola gozogintzak bereziak etxen indakuak? Dauko klasiko bat gazta tarta, klasiko bat leku danetan. Gero bebai dauko tiramisua, eta zagar tarta bebai, kremiakin eta hori dana. Eta gero aparte izoskiak eta hola. Eta gero noizian behin aldatu itxen dugu, itxen bau zehose berezia eta hola. Ezkenian postriak pixka juten gara bebai noizian behin aldatzen. Ezkenian probatzeko gauza berezia. Eta kartatik ni pentsatzen dure bai, igual sasoian, udan, edo barazik eta holare bai aldatuko dituzuela, ez da? Osea, dauko como karta finko bat, eta gero hortiz aparte, depende ze dagoen kartaz aparte, beti ofrezitu oso. Usten dizu aitak zuri plater berri horiek sartzen, edo... Bai. Esatezu, maiz mareatu gehiagia lazne, o... Keba, lagatzeusta. Vale. Bera beti posik. Bera beti posik, laguntzeko bali bada, ez da. Ikusi zuen arroza pola, arroz inflatu hau zer resitean, prejitzea bota, olillo beruan darraka, beak iteu. Hemen inbiar duna da, behitu, batzu ja hemen arrautzak indagau, pipermin bat pikatuko dugu, bale? Nola etzaizun asko gustatzen pikatean, txiki ingozu. Hemen dikan inberdetena da, erramu ozto batea,
hemen dakatela, eta behitu hemen inbiar deuna guain, Hemen, behitu perretxiko hauek 6 txurakaen, botako deu, prestatu deun arroza, vale, ikutu bat emateko, arroza bota hostian, 2 buelta eman, eta baita ere botako joia arrautza, vale, iopa, behitu 6 txura honek, Hola, gustatzen zaizu hori hola gauza berezi, sojak inda beste, oso tradizionala zea, ozein da zure? Ez niri gustatzen gauta, Bai, Hola, gainera sojak ematotza gazi punto oso ona. Eta bai afizionari naizena da ostra saltzia. Bai, Ostren Ze zapore ematen dion, Hori... Bai, eta texturia bai horrek ematotzana. Hau, ja, zutatik kanpo. Arroza, listo dakau. Egia esan, ostran saltzak ze potentzi ematen dion platerei, Bai, hasieran pixkatola gea. Eta zuri etxean amakin da, itakin da gertatuko zaizu, ez da? Bai, amak ez Neire bai, neire gertatzen zai. Itxo, ze espeziaren bat bota hor, ze bota jatzu, ja. Bai, ez tipo da automatikoa. Ona, eta guain hemen, ikusi ze gauzak kerremoso indeun, eharra, Eta horrei botako jau, kurruskari ukitzeko, pregitu deun arroz basatia. Vale, bota bertara. Hau bukaeran inbiar da, 2 minutu, 3 minutu lehenu, bestela hor usten bada denbo asko, bigundu iten dia. Vale? Bueno, listo. Eta, bakite bai, entzeliako entzako, vegetarien entzako, danetik dakazuela pixkat, ez da? Apurua danetik. Egiz esan da, saiatzen gada naizien iringu txikin edo aliketa gutxien, azkenian danek jana alizateko. Eta geixen bat beti dauko bai ogixa gluten barekua, eta masaiak adibidez ez ditzugu markatzen irinetan eta hola, porque leku askotan markatzen debi irinetan, eta karo, gero ja ezin dut. Gero ja zeleko entzako bat, eta irin pixkat hori botatze gatik. Hori, orduan saiatzen gara aliketa gutxien erabiltzen. Bikain. Ondo, bueno, jaban hijo plateran bila, eta hemen ia dena indabakao, Arroza prest, oiaskoa prest, eta gainetik botatzeko olio perexila bai prest dakau. Gero hemen juntxirrik itxarraka jartzen. Bueno, eta guain, 2008 eskatu jozu, ez dakit. Ez dakit, postasuna, ondo gotia bizitzan, eta jazta, horrekin nahiko. Horrekin nahiko, bale. Bai. Ez da gutxi, horrek usten bai oso, Egia esan, postasunakin danetikan lortzea. Hori berdeo, ez da? Osasuna eta postasuna, hortikin dana lortzea. Eta listo, porque geixegi eskaltzeo zukero ez da betetzen, así que hobeto gutxi eskatu. Justu eskau, eta listo. Ona, bueno. Eta, zuk badakazu ideia zure aitak eta induen bezala, o zure, oso bat aizeko zure txiringitua, zure garitua, zure erueneko gauzak jartzeko, edo... Bai, baina, bueno, ez dakit. Bildurrak indaude gurasoak iezinko zehala etxetikan, ez dakit, baina eski azkenian... ikusi dozu, bakizu zedan, esportzu asko dan, politxa da, baina ematetzu como vertigo geixau etxian daukasunian. Nik uste dut. Guaingoz goxatu, ez da? Guaingoz goxatu. Guaingoz disfrutau eta... Udatan bibizara jun, gero, goxatu, hori inbiar da egia esan bizitza. Behitu ze gauza eta behitu ze saltza gehatu zaigun hemen, Aia, ama. Brillo bat. Zen marmela da indeun hemen, Earra! Bueno, eta, hau dana, beti izan dezu sukaldaritza, udan beste leku batea lanea, baina, denboa librean egustatuko zaizu, ez dakit, mendira jun, edo ez dakit, biziletan ibili, o ze gustatzen zein dira zure hobiak? Bai, mendira jutia bai, o kalian ibiltzea lagunekin, baina ez kegis esatazu. Denboa gutxi. Bai, nire hobia totala da sukaldaritza, bizitza osoan. Bai, Eta ideia orduan igual uda hontan leku berdina jun berren igual ibizan, baina beste leku batean, no? Txekeatzeko eta ikasteko eta gozatzen jarraitzeko, ez da? Bai, oingoz ikusiko da, a ber zer gertatzen. Hoi gertatzea egia esan, zeatikan. Bo, nire, 20 urte eta 25 beti juten itzan birtziklatzea beti. Hemen botako jo pikante pixkat, Bai. Pixka botako jote, zuk esan diazu asko ez botatzeko, pixka botako de horrela eta listo. Bai gustatzen ziteten leku berezitan jutia, 10 egun, 20 egun, hilabete bat, zeatikan pila ikastea, etxetikan po pila bat ikastea. Zein da ze ezine bai. Hori, zein ezine bai. Gustazun leku batzuk eta dut, hola ez. Baina ez ikaste, azkenian ez bat zehirtetzen, ez tozu ikasten. Hori hola da. Dudik gabe. Etxian da beti-betikua, gauza berdinak, horri hartio zutrukua, baina energia berrik hartzeko eta histori berrik. Eta jatea jutezean ikasten da. Baina lanian zaudenian beste erabate ikasten da. Beste modu bate ikastea bai. Bueno, hemen inbertia hona da baino errei. Berde pi puntxu bat eman. Vale? Gaur berdia ingo jau bi aldetatik an. Bai ostua eta bai gainetik an bota. Vale, ostotxu jarriko deu. Ondo. Bueno, eta hemen ez dakit.
bezeruentzako zeo zedakazu esateko, edo gurasoei, edo... Agur, eta eskerrik asko ikustiarren. Vale. Gero berriz ikusiko gata berlan. Hoi da, eruen egun, da goxatzen jarraitu, eta... disfrutatzen. Alazne, irrikitan zuek azaltzeko. Bai. Bueno, hemen ningo deuna da, guain hau gainetik bota, horrela xe, guain, goia da kada bat. Koloria bateko. Koloria eman, bizitasuna, eta hemen txedakau. Gaurko arroza, oliasko gazigozuakin. Mil esker, etortzeatik. Zuri. Jarraitu goxatzen. Bai. Eta udan kasoin, jungo gai alkarrekin bizitan. Hori, bai, torri. Agur, launa. Agur.